Arratsaldeon danoi, 2025ko apirilaren 29an, ohiko osoko bilkurari hasiera emango diogu honako gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan, 2025ko martxoaren 27ko bilkuraren akta onartzea. Onartu egiten da. Bigarren puntuan, alkatetzaren dekretuen kontrola. 2025ko martxoaren 24tik 2025ko apirilaren 23ra bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Hirugarren puntuan, tokiko gobernu batzarraren erabakien kontrola. 2025ko martxoaren 24tik 2025ko apirilaren 22ra bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Laugarren puntuan berriz, 2025ko aurrekontuan kreditu aldaketa daukagu, 2025 KLD, 8. zenbakidun kreditu gehigarria, 2025 D 20100001. Arratsaldeon Amaia, mesedez? Arratsaldeon. Udal honen aurtengo aurrekontuaren barnean kreditu gehigarrien bidez kredituak aldatzeko izapidetzen ari den 2025 kreditu aldaketa 8 espediente aztertu dugu. Alkateak egindako proposamena aztertu da, baita gainerako txosten ziurtagiri eta jarduketak ere. Hortik ondorioztatu da adierazitako aldaketa aurrekontuaren exekuzioa arintzeko lagungarria izango dela eta horren izapidetzea bat atorrela aplikagarria zaion legeriarekin. Hori hala izanik, udalbatzarrak aho batez edo gehiengo honako hau erabakiko du. Lehenengoa, hasierako onespena ematea udal honen aurrekontuko kredituak aldatzeko espedienteari. Kreditu gehigarriaren modalitatekoa, 2025 kreditu aldaketa 8 zenbakiduna. Proposamenean ageri den partidakako xehetasunarekin. Bigarren kapituluan, gastuak ondasun arrunt eta zerbitzuetan, 68.150 gehikuntza, eta 6. kapituluan inbertsio errealetan, gehikuntza izango da 1.287.554 eurokoa. Kreditu gehigarriak guztira, 1.365.684 euro. Eta finantzaketa, 8. kapitulutik, finantzaktiboak, diruzaintzako gerakeina, eta zenbateko berdina, 1.365.684 euro. Bigarrena, espedientea jendaurrean jartzea, 15 egun balioduneko epean, interesdunek erreklamazio eta iradokizunak aurkeztu ahal izan ditzaten. Jendaurreko informazio izapidea jakitera emango da udaletxeko iragarki taulan zein weborrian jarriko den eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko den iragarkiaren bidez. Epe hori igarota erreklamaziorik aurkeztu ezean aurrekontu aldaketa behin betiko onartutzat hartuko da. Bestela, berari asko erabakia hartu beharko da egindako erreklamazioak erabakitzeko. Eskerrik asko Amaia, txanda zabalduko dugu. Bozkatu egin dugu beraz. Laugarren puntua. 2025ko aurrekontuan kreditu aldaketa onartzearen aldeko bozkak. 12. Abstentzioak 9. Onartu egiten da. Bosgarren puntua. 2025ko ordenantzen aldaketa, prezio publikoi dagokiena, 2025 C 210001. Amaia, mesedez? Prezio publikoak ezarri eta antolatzeko proposamena Gipuzkoako Tokio Gasunak arautzen dituen uztailaren 5ko 11/1989 foru arauaren 43. artikuluan eta hurrengoetan arautzen da. Hori dela eta Tokio araubidearen oinarriak arautzen dituen apirilaren 2ko 7/1995 legearen 4.1a artikuluak Tokio erakundei ematen dien erreglamendua hala aintzat hartuta, prezio publikoak ezarri eta aldatu ahal izango dira udalbatzarraren erabaki bidez uztailaren 5ko 11/1989 foru arau horren 50. artikuluan xedatutakoaren arabera. Ez uztailaren 5ko 11/1989 foru arauak, Gipuzkoako Tokio Gasunak arautzekoak, ez apirilaren 2ko 7/1995 legeak, Tokio araubidearen oinarriak arautzekoak ere, ez dute esartzen prezio publikoak esartzeko jarraitu beharreko prozedura. Ez dute aipatzen ordenantza bidez egin behar denik fiskala izan ala ez. Eta horri dagokionez, Auzitegi Gorenaren 2000ko apirilaren 14ko epaiaren arabera, prezio publikoak tributu izaerarik ez dutenez, udalbatzarraren erabakiz ezarri edo aldatzen dira. Ordenantza fiskalen prozedura bermatzailea jarraitu beharrik gabe.
Beraz, udalbatzarrak hartutako erabaki arautzailea da prezio publikoak esartzeko aukerarik egokiena. Antolakuntzako informazio batzordean, zerbitzuak eta jarduerak egiteagatik ordaindu beharreko prezio publikoak arautzen dituen 8. ordenantzaren eranzkineko A, D, E, G, I, J, O, Q, R, S, T eta U atalak aldatzeko proposamena eta 14. ordenantza, udaltasen eta prezio publikoen salbuespen eta hogariei buruzko araudia aldatzeko proposamenak aztertu dira. Eta aipatutako batzordeak hala proposatuta, udalbatzarrak aho batez edo gehiengo sonako hau erabakiko du. Lehena, zerbitzuak eta jarduerak egiteagatik ordaindu beharreko prezio publikoak arautzen dituen 8. ordenantzaren eranzkineko A, D, E, G, I, J, O, U, R, S, T eta U ataletan eta 14. ordenantza udaltasen eta prezio publikoen salbuespen eta hogariei buruzko araudian proposatutako aldaketak onartzea. Hauek izango dira aldaketak. Aldatu ez dena indarrean dagoen idazketa izango du. Eta bertan zerrendatzen dira aldaketa guztiak eta betiko formatuakin. Eta bigarren puntuari dagokionean, ebazpen hau Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea, urriaren 1/2015 legeak, administrazio publikoen administrazio prozedura erkidearenak 45.1 artikuluan xedatutakoaren arabera eragina izan dezate. Eskerrik asko, Amaia. Txanda zabaldu horretikan, ekonomia zinegotziari Iker Basurkori emango diot hitza ordenantza hauen aldaketen inguruan argitasun gehiago eman diezaigun. Iker, arratsaldeon. Arratsaldeon, eskerrik asko. Duela hilabete batzuk udaltasak eguneratzea onartu genuen, eta ildo beretik gaur prezio publikoak eguneratzea proposatzen dugu. Eguneratze horri esker, jasatzen ari garen kostuaren igoerari aurre egin ahal izango diogu, eta laster onartu behar dugun ekonomia eta finantza planean jasoko denez, defizit handiena sortzen diguten eta legez gertatu behar ez duten zerbitzuak orekatzen jarraituko dugu. Beste bin ere, gogoratu behar dugu, hemen jasotzen diren zerbitzuak ez direla udalaren bete beharra, baizik eta gure bizilagunen bizikalitatea hobetzeko eskaintzen direla. Eta normala denez, hala izan dadin ahalegintzen jarraituko dugu, baina beharrezkoa den bezala, zerbitzu horiek gero eta eraginkorragoak izan daitezen ahaleginduko gara. Azkenik, aipatu behar da guraso bakarreko familientzat ere deskontuak sartu direla, baina Eusko Jaurlaritzak gai horri buruzko legea onartzeko zain jarraituko dugu. Hori da dena, eskerrik asko eta arratsaldeon. Eskerrik asko zuri, Iker. Txanda zabalduko dugu. Inazio, arratsaldeon, lehen txandan zure daitza. Eskerrik asko, arratsaldeon guztioi. Gaurkoan onartzera goazen ordenantza fiskalen aldaketa hauek hainbat arlo ezberdin ikutzen dituzte, hezkuntza, kirola, kultura, gizarte zerbitzuak eta beste hainbeste. Aldaketa hauen helburua oso garbia da. Gure udal zerbitzuak modu bidezkoan, jasangarrian eta herritarren beharretara egokitua antolatzea. Alde batetik, prezio publiko hauek eguneratuko ditugu 4% igoera batekin gutxi gora bera, salbuespenak kenduta, noski. Honen helburua ez da udalaren diru-sarrerak handitzea, honen helburua da eskaintzen dugun zerbitzuaren benetako kostua modu orekatuz estaltzea. Ikerrek esan duen bezala, legeak berak agitzen du kostu hauek gutxienez estali egin behar direla. Bestaldetik, gaurko aldaketek aurrera paso esanguratsua dakarte famili politikan. Lehen aldiz, guraso bakarreko familiek obaria jasoko dituzte udal zerbitzu ugaritan, familia ugariarekin batera. Hau azpimarratu nahi dugu sozialiston insistentziaregatik izan dela, guretzat beharrezkoa baita guraso bakarreko familiak ere obariak izatea, gaur egun bizi dugun errealitateko isla bat baita. Kirol instalazioetan, musika eskolan, euskaltegian eta beste hainbat programetan 130-tik 100 bitarteko deskontuak aplikatuko dira kasuaren arabera. Hau guzti egiten dugu gure zerbitzuak erabiltzailean errealitate sozial eta ekonomikotara egokitzeko. Eta herritar guztiek aukera berdinak izateko zerbitzu ezberdinetan parte hartu ahal izateko. Eta hemen nabarmendu nahiko genuke gure beste konpromiso bat. Gaur hemen hasten dugun bide hau, guraso bakarreko familien bide hori, hemendik aurrera gehiago egin nahi dugu. Gure helburua da etorkizunean prezio publiko guztiak progresibotasun printzipioaren arabera aplikatzea. Hau da, alduenak gehiago ordaindu dezala, eta egoera zailan dagoenak aukera gehiago eduki ditzala zerbitzuek
disfrutatzeko. Progresibitatea da zerbitzu publiko bidezkoen oinarria, eta horretarako araudi berriak, tresna berriak, eta lan gehiago egin beharko da hori lortu ahal izateko. Inoratzean gera ez dadin, eta udal politikak benetan justuak izan daitezen. Labur bilduz, zerbitzu publikoak eguneratzen jarraituko dugu, jasangarritasuna bermatzeko, familia politikan ere aurrera pauso nabarmen egin dugu guraso bakarreko familia hauei hobariak esartzen, eta etorkizunari begira gure konpromisoa adierazi nahi dugu progresibotasuna esartzeko zarauzko ordenantza fiskaletan. Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Ignacio. Lehen txandan, Jon, arratsaldeon zure da hitza. Arratsaldeon. Bueno, puntu honetan aipatu duen bezala Ikerrek eta Ignaciok ikasturteakin lotura dakaen prezio publikoen egunerak eta edo igoera bozkatuko deu. Egia esan gaurkoan ekartza dezuen proposamen honek azken ordenantza fiskaletan lehen urte bukaeran onartu genunan igoera berdinak hartze zuen, ekolauko igoera orokor bat. Orduan ere esan genizuen igoera horrekin ez geundela bat. Azken urtetako KPIan joeran kontrakoa delako batez ere igoera hau. KPIa beraka doanean gure igoerak goraka duaz, eta horrek ez daka logikai gure ustetan. Hortaz aparte gaina azken hilabete, eta urtia ere badakau esatia, bizitzen egigan egoera ondorioz ez jakintasun desente dago, eta horren aurrian igoera hauek gehiagizkoak diara iruditzen zaizkigu. Ignacio kondaipatu duen bezala, orokorrean uneko lau bat igotze dira, baina badaude salbuespen batzuk, salbuespen gehiago zeuden hasierako zirriborroan, eta aipatuko nahi nituzke euneko lautik gora igotze dian horiek. Gaur bozkatzeak hartze duna udalekuen igoera bat da, euneko 45 inguruko igoera bat dakan zerbitzu bat izango da. Eta seriabako zirriborroan psikomotrizia dira agertze zen, badakigu esleipena bertan bera gelditu zela eta gaur-gaurkoz alde batea utzi dela, baina berriro martxan jarriko baldin balizake, euneko 30 gorako igoera basekan aurre ikusita zerbitzu honek, eta gehiagizkoak irutze zaizkigu. Aipatu dezue baita ere, legiak esate duna, dala zerbitzu publiko hauek bere sarrerakin kostua estali behar dutela, baina baita ere, eta aurreko urtean aipatu genuen bezala, txosten desberdinetan agertzen bezala, interes orokorreko zerbitzua baldin bada defizitarioa izan daitekeela baita ere. Honen arira, 2025-26ko ekitaldietako finantza kontrol iraunkorreko txostenian garbi adierazte dute zerbitzu defizitarioak izango diela eta hori nola kudeatu berdan. Eta zehazki honakoa jartze du. Gizarte arrazoiak, ongintzakoak, kulturalak edo interes publikokoak direla eta zerbitzu horiek azken batean modu defizitarioan emango direnez, udala aurrekontuan behar besteko zuzkidura aurreikusi beharko da ondoriozko aldeari aurre egiteko eta zerbitzuaren finantzaketa bermatzeko. Hau da ez du jartzen ezin danik euki, ez ezer baizik eta aurreikusi behar dela zenbateko izango dan, eta hori bete beharko dela aurrekontuan beste partida batekin. Eta errentetako txostenian berdin-berdina jartze du baita ere, hau da, bi txosten teknikoetan, ekonomia arlokotan, onartze da defizit hori, eta ez du inolako arazorik jartzen. Beraz, uste deu, ez dela igoera hau egin behar orokortasuna euneko laukoa, ez da udalekuetan ite dezuen euneko 45 inguruko hori, eta defizit hori onartu daitekela. Eta bestetik aipatu nahiko genuke, komentatu da, beste modalidade berri hau, hobariak jartzekoa dela familia bakarreko, guraso bakarreko familia nabarkatu, kasuistika espezifiko hori sartu dezu ordenantza berrian, eta postegea, egun dauden familia mota ezberdinak kondutan hartzen hastia, eta horiek sartzen hastia gure ordenantzetan. Baina azken urtetan esaten ari gehan bezala, familia unitateren nolakotasunetik aratago joan behar geha, eta familia unitate horien gaitasun ekonomikoetan oinarritutako tasa eta prezio publikoak progresiboak ezartzen joan beharra dakau. Azken finean, gizarteko sinatu bat lortzeko, ezinbestekoa baita udalak ematen duen zerbitzua ekonomikoki bakoitzak duen almenaren arabera egitea. Eta bestea zea da, udalak ematen dituen zerbitzuak kasu batutan defizitarioak izatea egok ikusten deula. Herritarren ongizatea hobetzen laguntzen baitute. Hau guztia hola, ez gaude dauz igoera orokorrarekin ez da udalekuen euneko 45 eta beraz ez ezkoa bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Jon. Lehen txandan, Irune Urbieta zinegotziri emango diotita, aipatu dezun zerbitzuetako bat behari dagokiolako. Arratsaldeon Irune, lehen txandan zure da ditza. Arratsaldeon, eskerrik asko. Bueno, atzo pixkat itzen ginen psikomotriziaren inguruan, da, uste psikomotriziadia bertan bera gelitu dela orduan ez diot buelta gehiago emango, baina bai komentatu nahi nuke udaleko irikilean kontua.
kontutan hartu berde, oreka almaten du berdela, bilatu berdela zaraustarrak ordaintzen dutena eta zerbitzua erabiltzen dutenen artean. Eta, bueno, kontutan hartu berdegu, udalari kostatzen zaigula, alegia, zaraustar guztiei kostatzen zaigula ume bakoitza, uztailean adibidez, 240 euro. Eta familiak, onartze bali baditugu prezio publiko hauek, 150 euro ordainduko dutela. Alegia, udalak 80 euro buruko jartzen jarraituko. Hori, taldean txertatuta dagoen ume bat baldin bada, alegia. 10 talde batekin, ezitzale bat baldin bada. Eziketa bereziko ume bat baldin bada, kostua da begirale bat umeko. Eta hori, kostu hori udalak hartzen du. Orduan, defizitari izaten jarraitzen du udalarentzat. Igoera, bai, 145 da, baina, bueno, iruditzen zait, biharra dakainak eta zaurgarria dian familiak prezio publikotan onartuta daudela, obariak izango dituztela ordaindu ezin baldin badute. Orduan, iruditzen zaigu igoera hori beharrezkoa zela, ikusita Ikerrek eman dituen esplikazio danak. Beste gabe, eskerrik asko. Bigarren txandarako aukera, Inazio, zura ditza. Eskerrik asko, arratsaldeon berriz ere. Alde batetik, Jonek komentatu dituen bi puntoiei buruz, lehenik eta bain esatezun igoreakin ez datozela bat, igor hauek KPI-akin alderatuta, nabarmena dialako. Nik megainan jarri nahiko nuke KPI-arekin, ez dakit zer ikusi izango duen igor hauek, baizik eta kostuarekin dakae zer ikusi gehiago. Jangelan kasuan ez eta jangela oain udalak ez eraman, 2023 urtetik, barkatu, 2024 urtera, kostu hau 144,39 igozen, eta udalaren proposamena zan 121,21 igotzea. Hau da, kostuaren igoera baino desente gutxiago igotzen kostu hori. Hori horrela, kiroldegian ere bai, gaur egun martxan dagoen lizitazio horretan, 137,14 igoera bat dauka, gutxi gora bera, lizitazioaren arabera, eta kostu hauek 4 igoko dira. Beraz, ez da KPI-arekin batera alderatzen. Eta gero baita ere, obarietan, zuzuen girozo bakarreko familiak bertan sartzea ondo dagokizuela, baina gaitasun ekonomikoaren arabera izan beharko lukela. Eta gu ere horrekin ados gaude, eta horrexegatik adierazi dut gure konpromisua hurrengo urtetan alderdi hau landu ahal izateko, eta bakoitzak bere kapazitatearen arabera ordaindu ahal izateko. Eta besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Inazio. Bigarren bueltan, Jon, zure ditza. Eskerrik asko. KPI-ana aipatze dut, KPI-a bukaeran herritarrei urtero gaitze dion gauza bada, eta kirol zerbitzua ez dakit azkeneko lizitazioan hori izan zen, 3 urte izango dira, 3 urtetan igoan KPI guztia, 2,8, 3,2 eta ez dakitzen bat, 1,8 bat inguru da, normala da iotzia, oain ez dakitzen bat. 30 piku esan dezuzte zerbitzua, ez dakit zehazkien eman, baina ikusi behar da urte guztietako kapian batu katazen badan. Oain urtekoa iga esaten, orduan azte egotia 5 urteko lizitazio bat, oain dela 5 urteko jatzen prezioa, berrikuspiketarik gabe, oain zenbat igotzetan urtero igotzen egan gauza batekin ez iruditzen ere konparagarriak dianik, hori alde batetik. Jangelakoa ondo da ipatzia, ez degana izartu gortan, ez dator gaurko gaian, psikomotrozia diepatuet, nahiz da bertan bera gelitudan bakigulako igual aukera hausnargarria dela, eta aurrenengo zirriborroan baseolako, eta gero defizitarioa dan edo ez udalekuak eta beste zerbitzuak hori da bakoitzak bai herri honek edo udaletxe honek herritarrengan edo herritarrekiko egin nahi duen lanketan arabera dijoa. Oda ikusi nahi duen danak egoera berdinean bizial izatia, edo gehiendakanako beto bizial izatia. Eta ondo dago tarifa soziala egotia, baina bukaeran dazkazu 2 motatako familiak. Badakatenak tarifa sozialera sartzia edo ez. Eta hor tartian daude beste hainbat, eta progresibitate hortarako dago,
bestazkaena hainbeste aukera, edo almen gehiago den gutxi dakaten, eta hortan inber deulan, eta hori bakarrekan aipatu deu, aurrekoan aipatu genuen, PSeko kidea horrekin ados daula badirudi, orduan gaur eskatze deu, bi hartik aurrera lanketa horrekin jartzea, eta hobetzen jutia prezio guzti hauek. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Jon. Eta bigarren txanda amaitzeko gizarte politiken zinegotziari Jesus Arenari emango diotitza. Jesus, arratsaldeon, bigarren txandan zura ditza. Arratsaldeon da eskerrik asko. Bueno, hemen gauza batzuk argitu beharra dago. Eta besteak beste da famili ugarietan eta tasetan progresibitatea proposatu zuen alderdia EAJ-PNU izan zala, udal honetan. Gu izan ginen, ekonomiatik eta gizarte politiketatik, lehenenguak, progresibitate hori ipini genduela, famili ugarien, obariak ipini ziralian, tasetan eta zergetan. Eta gizarte politiketatik, egin dugun lanketaren ondorioz, alderdi honek beti oso garbi izan du, txanpo baten bi arpegiak, beti esaten deuna. Aberastasuna eta diru sarrerak egon behar dute, nolabait, gizartean beharra dutenei lagundu nahi baldin badiegu, eta nahi baldin badugu lortu ekitatea eta solidaritatea gizarte honetan. Eta horretarako, 14. ordenantzan, bere momentuan, sortu gendun tarifa soziala gehitzen genion artikulua. Artikulu horretan, egiten genuena zan, parametro konkretu batzuekin, beharrean zauden familiei eta norbanakoei, herritar orori, obari batzuk ipintze genizkion. Hori, oindala, 2 urte. Eta obari horiek 100% iristen dira, Zarauzko udalean. Aurten zer egin dugu. Lehengo urtean, dakizuen bezala, ama bakarreko guraso bakarrekoak, eskaera bat egin zuten. Eta eskaera hori jaso gendunean, gizarte politiketatik egin deuna da aztertu. Eta esan genuen, bueno, garbi dago, famili mota desberdinak, eta dauzkagula gizarte honetan, eta egin behar baldin badeu zerbait, egin behar dugula, gizarte guztiari iritsiko zaion modelo bat osatu. Eta berriro izango dira, txamponaren bi aurpegiak. Alde batetikan, ekonomiatik ikerrek esan duen bezala, bai alabai, diru sarrerak izan behar ditugu. Eta bai alabai, kostoak bete behar ditugu. Zertarako, bain justu, gero, modu egokian, nolabait, aberastasun hori udalak banatu dezan. Udalak ez baldin baduka dirurik ezin du banatu. Eta hori da, gizarte politiketatik, azkenengo urteetan, daramagun ibilbidea. Eta horri lotuta, 14. ordenantzan egin dugu, 2. artikulua sortu dugu. Artikulu horretan sartu ditugu, bai famili ugariak, eta baita ere guraso bakarreko familiak. Eta bai bileran, eta baita ere batzordean azaldu genizuen, aurten, lanketa horren ondorioz, 50% obaria bataz beste, sartzen dugula atal horretan. Ikusiko duzue, 100 batzuek txikiagoa diala, eta hori da, dagokion prezio publikoan familiek jada badutelako obari bat. Kiroletan, musika eskolan, da horrelako ataletan. Da indeu, pixkat, guzti hori ordenatu indeu. Eta bukatzeko kontutan esaten gendun guzti hori, batzordean da bileran esan genizuen. Kudeaketa ere oso garrantzitsua da. Obariak nola eman, nola kudeatu, eta horretarako, datorren urtera begira, aztertzen ari gea, ea posible den, modu egoki batian, progresibitatea prezio publikoetan ere txertatzea. Guzti hori egin dugu gizarte politiketatik eta ekonomia departamentutik nolabait prezio publiko hauek modu honetan bideratzeko. Amaitu esanaz,
gizarte politikekin zerikusia duten prezio publikoak izoztuta jarraitzen dutela. Orduan, amaitzeko, txanponaren bi aurpegiak. Alderdi honek beti defendatu izan duena. EAJ-PNV gobernu honetan da honetikan, bideratzen ari dana. Eta da, alde batetikan, diru sarrera behar ditugu, aberastasuna behar dugu, gero, gizarte honetan, ekitatea, eta modu jasangarrian gizarte honi eusteko. Mila esker. Eskerrik asko zuri, Jesus, eta honekin bozkatu egingo dugu 5. puntua. 2025ko ordenantzen aldaketa prezio publikoi dagokiena ordenantzaren aldaketaren aldeko bozkak 12. Aurkakoak 9. Onartu egiten da. Jarraian 6. puntua. 2025ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendaren aldaketa. Amaia, mesedez? 2024ko abenduaren 26an egindako osoko bilkuran, 2025ko garren urteko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda onartu zen. Hirigintza eta ingurumeneko eta herrilan azpiegitura eta zerbitzuak departamentuetako arduradunek adierazi dute euren departamentuetan plazabana sortzeko beharra dagoela legeak hala behartzen dituelako. Aldi berean udaltzaingoko departamentuan 41 udaltzain baino gehiago daudenez, Euskal Polizia legeak ezarritakoari jarraiki komisariorde lanpostua sortzea dagokie. Aldi berean, eskola instalazioetako zaintzaile lanpostuan zegoen karrerako funtzionarioa jubilatu denez, herrilan azpiegitura eta zerbitzuetan zegoen ofizial biltegizain plaza amortizatu eta orokietako etxezain plaza bat sortzea proposatzen da. Giza baliabidetako arduradunaren 2025ko apirilaren 3ko txostenean azaldutakoaren arabera, plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatu beharko da departamentuek eskatutako aldaketak egin ahal izateko. Aldaketa horiek 2025ko apirilaren 3ko ezohiko negoziazio mailan negoziatu dira. Horiek horrela ikuste espedientean dagoen dokumentazioa eta antolakuntzako informazio batzordeak irizpena eman ondoren, udalbatzarrak hau batez edo gehiengo zonako hau erabakiko du. Lehenengoa, onespena ematea Zarauzko udalaren 2025erako plantilla organikoaren aldaketari, xehetasun honen arabera. Komisariorde plaza bat sortzea, abitaldean, legeak horrela zehazten duelako eta udaltzaingo klasekoa, zerbitzu berezietako azpieskalan. 2 erdi mailako teknikari sortzea, bata instalazioetako teknikari lanpostuari dagokiona eta beste ingurumen teknikari lanpostuari dagokiona, abitaldean biak. Eta orokitako etxezain plaza bat gehiago sortzea eta ofizial biltegi zainarena amortizatzea. 2. Onespena ematea Zarauzko udalaren 2025erako lanpostuen zerrendaren aldaketari eta berau Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea xehetasun hauen arabera. Eta bertan zehazten dira departamentuka eta lanpostuen zerrendari dagokion egitura jarraituta. Eta 3. Plantilla organikoa jendaurrean jartzea 15 egunez Gipuzkoako aldizkari ofizialean iragarkia argitaratuta, epe horretan interesdunek espedientea aztertu eta egokiritzetako erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte, epe hori igarotakoan alegaziorik aurkeztu ez bada plantilla organikoaren hasierako onespenaren erabakia behin betikotzat joko da. Eskerrik asko, Amaia. Lanpostuen zerrendaren aldaketa hauen xetasun gehiago jakiteko, giza balia bideen zinegotziari, Jesus Aranari emango diotitza. Jesus, nahi dezunean. Arratsaldeon berriro ere, modu laburrian, Zarautz handitzen nahi da, biztanlegoa geroz eta gehiago daukagu, eta baita ere gizartearen exigentziak geroz eta altuagoa dira. Beraz, gaur honutz ekartzen duguna da, bain justu, legeak horrela agindukta, gu bezalako herri batek izan behar ditun zerbitzuak eta baliabideak hornitzeko, 3 lanposturen proposamena. Alde batetik, komisario ordea, idazkari andereak esan duen bezala, legeak agintzen duelako, udaltzain kopurutik gora, izan behar dugulako. Orain, eraikin berriakin eta departamentutik, Gervasiok bideratzen nahi dan, ibilbide guzti honetan geroz eta udaltzaingo gertuago eta egokiagoa izateko, hau klabe izango dela pentsatzen dugu. Bestalde,
orokitako atezaina jubilatu zanean, garei batian, hortzegoen, etzegoen berez plaza bat, plaza hori brigadakoa zan, eta orain egiten duguna da, nolabait egokitu egiten dugu, txukundu egiten dugu, eta orokitak bi eraikin dituenez, bi plaza sortzen ditugu, bigarrengo plaza bat sortzen dugu, hori hornitzeko. Eta gero, teknikarien aldetik, dano dakigu, 20-30 da 50 ze erronka ditugun, bai ingurumen aldetik, bai animalien legeak sortutako beharretatik, eta guzti hori. Erronka oso importantea dira. Eta hor, instalazio elektrikoek, gasak eta guzti horiek, garantzia importante izango dute. Orduan, horregaitikan sortzen dugu alde batetikan, bi plaza horiek alde batetikan teknikari bat sortzen dugu, eta beste aldetikan ingurumenian beste teknikari bat izango dugu, animalien ongizatea bideratzeko. Orduan, uste dugu benetan garrantzitsua dela, orain hartzeagoa zen erabakia, besteak beste, 3 plaza oso garrantzitsu sortzen ditugulako eta etorkizunean horrituko ditugulako zarauztar guztientzat zerbitzuan egongo direnak. Eskerrik asko azalpenegatik, Jesus, txanda zabalduko dugu. Bozkatu egingo dugu beraz, 6. puntua. 2025ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendaren aldaketaren aldeko bozkak, 21 hau batez onartzen da. 7. puntua jarraian. Zarauzko udalerriko bide publiko jakinetan, ibilgailuen aparkamendua arautzeko ordenantzaren egokitzea, hasierako onespena. Amaia, mesedez? 2021ko apirilaren 29an egindako bilkuran, Zarauzko udalbatzarrak Zarauzko udalerriko bide publiko jakinetan ibilgailuen aparkamendua arautzeko ordenantza onartu zuen, trafiko antolatzen eta hobetzen laguntzeko. Horretarako, leku eta denbora mugak ezarri ziren zerbitzu partikular edo publikorako erabiltzen den 3.500 kilogramo arteko edozein ibilgailu bide publikoko leku eta zonetan eta bertan jarritako aparkalekuetan aparkatzeko. Hurrengo urteetan hainbat aldaketa txiki jason ondoren, azkenekoz 2024 urtean berritu zen Zarauzko udalerriko bide publiko jakinetan ibilgailuen aparkamendua arautzeko ordenantza. Besteak beste, udalerriko aparkalekuak momentuko hirigintza egoerara egokitzeko eta indarrean dagoen araudiari buruzko lege aipamenak eguneratzeko. Orain ordea, administrazioarekiko auzien auzitegi gorenak emandako 2022-60403 epaiaren arabera, ondorioztatu da Zarauzko udalerriko bide publiko jakinetan ibilgailuen aparkamendua arautzeko ordenantzako artikulu batek zehazki 18. artikuluak legea urratzen duela ez duelako betetzen 6/2015 legegintzako errege dekretuak arau hausten kalifikazioari buruz 75, 76 artikulan xedatutakoa. Hori horrela eta epaiak agindutakoa betetzeko nahitaezkoa da udalerriko ordenantzen 18. artikuluko A eta B atalak aldatzea. Hau da, gaur egun B atalean jasota dagoen arau hausteetako bat A atalera aldatzea. Eta zehazki da, 18. artikulua zigor araubidea arau hauste larriak izango dira, bat, egoiliarrentzat gordetako gunean aparkatzea, zona horretako bizilagunen bereizgarria eduki gabe. Hori da aldatzen dara. Arau hauste horren kalifikazioa aldatzea funtsezkoa da goragoko araudiak eta auzitegiak emandako jurisprudentzia betetzeko eta horrela legezko zehapenak eta ordenantzaren irabateko deuseztasuna saihesteko. Gaur egun, arau hauste larri gisa jasota badago ere ordenantzan berez arau hauste arina izan behar du goragoko araudiak dioena eta auzitegi gorenak emandako epaia betetzeko. Udaltzaingoko eta mugikortasuneko AOT-aren txostenean prozeduraren beharra eta bertan emandako urratsen legezkotasuna baloratzen da. Udal idazkariak ere egin du eta ordenantza aldatzeko prozeduraren legezkotasun juridikoari buruzko nahitaezko txostena. TAOko ordenantza arautzailearen testu egokitua aztertu da. Hori guztia ikusita eta herritarren informazio batzordeak aldeko irizpena eman ondoren, udalbatzak aho batez edo gehiengo honako hau erabakiko du. Lehenengoa, hasierako onespena ematea Zarauzko udalerriko bide publiko jakinetan ibilgailuen aparkamendua arautzeko ordenantzaren 18. artikuluaren egokitzapenari, erabaki honen eranskinean jasotako testuaren arabera. Bigarrena, hasierako onespena jaso duen testua jendaurrean jartzea eta interesdunei entzunaldia ematea,
30 egun balioduneko epean reklamazioak eta iradokizunak aurkezteko. Horretarako, entzunaldiaren iragarkia jarriko da Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udalaren iragarki taulan eta egoitza elektronikoa. Erreklamazioak eta edo iradokizunak aurkezten badira udalbatzak ebatzi beharko ditu eta behin betiko onespena ere berak emango du. 3. Era berean, informazio juridiko arauen mailari buruzko gutxieneko gardentasun bete beharrak betez, ordenantzaren aldaketari hasierako onarpena eman eta berehala argitaratuko da erakundearen webguneko gardentasun atarian, Euskadiko toki erakundei buruzko apirilaren 7ko 2/2016 legearen 53a artikuluan ezarritakoaren arabera. 4. Erreklamaziorik edo iradokizunik aurkezten ez bada, erabaki hau behin betiko onartutzat hartuko da, eta elkateak beraria ahalmena izango du erabakia argitaratu eta betearazteko. Eskerrik asko, Amaia, txanda zabalduko dugu. Bozkatu egingo dugu, beraz, 7. puntua. Zarauzko udalerriko bide publiko jakinetan ibilgailuen aparkamendua tao sistema bitarte zarautzeko ordenantzare egokitzea hasierako onespen ematearen aldeko bozkak. 21 aho batez onartzen da. 8. puntua. Zarauzko bat area alde zaharra birgaitzeko plan bereziaren 6. aldaketa etxe sailari dagokiona behin betiko onespena. Amaia mesedez. 2021ko azaroan Dokalore SLU sozietateak proposamen bat aurkeztu zuen aldezarreko plan bereziko E03 nagusi 15 eta E04 nagusi 17 eraikuntza unitateetako fitxetan jasotako antolamendu xehatua aldatzeko. Aurkeztutako aldaketak honako testu hau jartzea proposatzen du bi eraikuntza unitateetako fitxen bibi ataleko zati honetan. Jarduketa eta urbanizazio baldintzak. Baldin eta arau partikularrean aurreikusitako eskuhartze urbanistikoaren helburuak betetzeko beharrezkoa bada finka mugakideen artean sortasunak eratzea, sortasun horiek desjabetze bidez ezarri ahal izango dira, plan bereziaren ordenantza orokorren 9.2 artikulan aurreikusitakoaren arabera. Tokiko gobernu batzarrak ukatu egin zion hasierako onespena. Ezezko horren akordioa errekurritu egin zen administrazioarekiko auzibidez Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusian. 2023ko abenduaren 12an auzitegi horrek errekurtsoaren aldeko epaia eman zuen. Epai hori aplikatuz, 2024ko abenduaren 16an Tokiko gobernu batzarrak hasierako onespena eman zion Zarauzko bat area aldazarra birgaitzeko plan bereziaren 6. aldaketari. Iragarkiak argitaratu ziren 2025ko urtarrilaren 3 eta urtarrilaren 7an. Alegazioak aurkezteko epean idatzi bat aurkeztu du Zarauzko Azarakalea 15ko jabe elkarteak. Eusko Jaurlaritzaren etxebizitza eta hiri agenda sailak eta kultura eta hizkuntza politika sailak egin dituzte egin beharreko txostenak. Bi txostenak behin betiko onespenaren aldekoak dira. Hirigintza eta ingurumen departamentuak ere txosten bat egin du. Txostenean alegazioak ezestea eta aldaketa behin betiko onartzea proposatzen du. Txostenak akordio hau arrazoitzeko balio du. Laburbilduz, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiaren epaian jasotzen den bezala, indarreko antolamenduaren arabera eraikitakoa mantentzean oinarritzen da 6. aldaketaren interes publikoa. Kai aztertu ondoren eta lurraldeko informazio batzordeak hala proposatuta, udalbatzak aho batez edo gehiengo sonako erabaki du. Lehena, Zarauzko Azarakalea 15ko jabe elkarteak egindako alegazioak ezestea, azalpenen atalean eta espedientean jasotako txostenean adierazitakoan oinarrituta. 2. Behin betiko onartzea Zarauzko bat area aldezarra birgaitzeko plan bereziaren 6. aldaketa. Etxe sailari dagokiona, Dokalore SL sozietateak sustatu du aldaketa. 3. Behin betiko onespena jaso duen dokumentua Gipuzkoako Foru Aldundiko plangintza erregistrora bidaltzea. 4. Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udalaren webgunean argitaratzea behin betiko onespen erabakiaren eduki osoa eta hirigintza arauak. Lurralde historikoan gehien saltzen den egunkarian argitaratzea onespenaren iragarkia. Eskerrik asko, Amaia. Honen inguruko xetasun gehiago Garbine Oiarbide hirigintza zinegotziak emango dizkigu. Garbine, arratsaldeon, zure daitza. Arratsaldeon guztia, eskerrik asko, Xabier. Idazkari Andreak azaldu duen bezala, erabaki judizial batek aginduta martxan jartzen da aldaketa hau. Abia puntua bi jabe pribaturen arteko gatazka batian dago, sortasun batzun inguruan, eta
2022an eskaera bat jaso zuen udalak aldaketa hau izapidetzeko eta udalean etzan ikusi interes orokor publikorik zegoenik, baina interes duen batek administrazio auzibidera jota, epaileak arrazoia eman dio eta interes hori ikusi du. Zehazki indarrean dagoen antolamenduaren arabera eraikitakoa zaintza eta da epailearen iritziz babestu beharreko interes publikoa. Horrela, aipatu dan bezala, lehen hasierako onespena eman zitzaion 2024ko abenduaren 16an tokiko gobernu batzarrean, eta orain dagokio udalbatzari behin betiko onespena ematea. Eta aldi berean, idazkariak esan duen bezala, aurkeztutako alegazioa ez estea, epaileak esandakoan eta jurisprudentzian oinarrituta hirigintzako aholkulari juridikoak egindako txostenean jartzen duen bezala. Besterik ez. Eskerrik asko, Garbine, txanda zabalduko dugu. Bozkatu egingo dugu. Beraz, 8. puntua. Zarauzko bat-batarea aldezarra birgaitzeko plan bereziaren 6. aldaketa etxesailari dagokionari behin betiko onespena ematearen aldeko bozkak. 12. Abstentzioak 9. Onartu egiten da. Eta honekin, Zarauzko Santa Clara komentua birgaitzeko eta eraberritzeko obraren esekuzio proiektua onartzea aipatzen den 9. puntura iristen gera, baina idazkari andereari hitza eman aurretik, batzordean gaia eztabaidatu zenean, agerian geratu ziren proiektuaren inguruan dauzkagun ikuspuntu desberdinak eta desadostasunak. Baina baita ere, behin proiektuak bai Gipuzkoako Foru Aldundiaren kultura zuzendaritzaren, bai Udalatzgaindiko Euskal Trenbide Sarearen, Ur Agentziaren eta Zarauzko Udalaren hirigintza, herri lan eta kultura sailen aldeko txostenak dituela, proiektugileei kontratuan jasotako ordainsaria ordaintzearen inguruko adostasuna ere agerian geratu zen batzordean. Batzordera eraman zen ebazpenarekin batera, besteak beste, udal idazkari andereak txosten bat atxikitu zuen, eta txostenean adierazten dena xehetze aldera, udal idazkaria galdetu nahi nioke, arkitektoei dagokien ordainketa gauzatzeko organo eskudunaren inguruan. Hain zuzen ere, galdera da, zein den arkitektoei dagokien ordainsaria gauzatzeko organo eskuduna alegia. Eskerrik asko. Bueno, arkitektuei bukatu dute proiektua, aurkeztu dute, esan dugu, dokumentauta da, espedientian, aldeko txosten guztia dauzka. Orduan, txostenian aipatzen da, edo sakontzen da, iruditzen zaigula juridikoki komenigarria dela hori onartzea, baina zehazten du baita ere ez dela ezinbestekoa, hori ere jasota dago. Ordainketa egitea da alkatearen eskumena, ze proiektua kontratatzeko organo eskuduna alkatea da. Alkatea da Santa Clara komentua birgaitzeko eta eraberritzeko obraren exekuzio proiektuari dagokion kontratazio organoa. Hona ekartzea, hau da, udalbatzarra da proiektu hori onartuko balitz, onartzeko organo eskuduna. Baina ordainketa bakarrik egin nahi baldin badu udalak, ordaintzeko organo eskuduna ez da udalbatzar. Ordaindu, alkateak ordaintzen. Orduan, ez dut azalduko txostena, ze txostenean jasota daude, gainontzeko aspektu guztiak. Orduan, horren gainiko zalantzaren baldin badakazue, argitzeko prest noski. Eskerrik asko, Amaia, argi eta garbi geratu da, eta gauzak honela, eta proiektuaren inguruko adostasunik ezean, honen behin betiko onarpena mahai gainean utziko dugu, arkitektoek egindako lana ordainsariaren ordainketa alkatetzatik bideratuko delarik. Beraz gaia mahai gainean geratzen da. Bozkatu egingo da.
9. puntuan Santa Clara konbentua birgaitzeko eta eraberritzeko obraren ejekuzio proiektua onartzea mai gainean geratzearen aldeko bozkak. 12. Abstentzioak. 9. Onartu egiten da. Mai gainean geratzen da beraz. Hori izan nahi, no? 10. puntua, EH Bildu udaltaldeak aurkeztutako proposamena lokal komertzialetan apartamentu turistikoak arautu eta baimen moratoria onartzearen aldeko mozioa. Itziar, arratsaldeon, zura daita. Arratsaldeon, barkatu gatzapena, enun espero de repente hau irakurtzen hasi beharko nunik. Lehendabizi orduan bete egiten da bezala mozioa irakurriko bat, ez? Lokal komertzialetan apartamentu turistikoak arautu eta baimen moratoria onartzeko mozioa. Zioa, azken hilabete eta urtetan, Zarauzko kaleetako lokal komertzialetan apartamentu turistiko asko irekitzen ari da. Kaleak, merkataritza kale izatetik, logela kale izatera pasatzen ari dira eta neurri gabeko hazkunde honek ondorioak eragiten ditu gure herrian. Alde batetik, mota honetako negozioek herriko merkataritzari eta kaletako bizitzari eragiten die. Bestetik, apartamentu turistiko hauek turismurako plaza gehitzen dituzte eta hori inolako kontroli gabe gertatzen ari da Zarautzen. Baina hiri, herri edo auzo bateko turismo karga ahalmena ez da mugagabea eta karga ahalmen hori zehaztu, arautu eta kontrolatu egin behar da. Zarautzen ez dago lokal komertzialetako apartamentuak erregulatzen dituen araudirik eta aurrez azaldutako guztiagatik berandu baino lehen hori egitea berrezkoa ikusten dugu. Izan apuaren aldaketa bitartez edo izan ordenantza bitartez. Zarauzko apoko 3. sektoreko erabilerari dagokion 6.6.08.8 puntuak honakoa dio. Ostalaritza jardueratan, aisiarako jardueratan eta bizitegi eta ekipamendu publikoetako hiri eremutan kokatutako beste hainbat gauzari lotutako establezimendu publikoen murriztapena. Udal ordenantza espezifikoaren bitartez, udalak, ostalaritza, aisia eta beste hainbat jarduera instalatzeko murriztapenak ezarri ahal izango ditu. Izan ere, jarduera hauek bizitegi eremutan eta ekipamendu jakinen inguruan pilatuz gero, eta zenbait jarduera gauek ordutegian zabalek izateko aukera dutela kontuan izan da, alde batetik jarduera horiek berez, bestetik establezimendu horiek erabiltzen dituztenek eta azkenik establezimendu horien inguruko plaza eta kaletan ibiltzen diren pertsonek soinu handia eta vibrazioak eragiten dituzte. Soinu eta vibrazio horiek onar daitekeen muga gainditu dezakete. Era berean, bertan dagoen lokal kopuragatik, lokal gehiago zabaltzeko edo daudenak handitzeko baimena ez ematea erabaki dezake udalak. Era berean, zenbait areatan, hasiera batean onargarriak diren erabilera askoren ezarpena ere mugatu ahal izango da, baldin eta eremuko merkataritzaren, ostalaritzaren edo industriaren ehunean eragina izan badezake. Esate baterako, bizitegi eremuetan, finantza zerbitzuen ezarpena edo industria eta produkzioko eremuetan 3. sektoreko zerbitzuen ezarpena. Beraz, orain arte azaldutako arrazoiengatik eta zapoak zehazten duen artikulu honetan oinarrituta honako erabakia hartuko du Zarauzko udalak. Mozioa, 1. Lokal komertzialetan jartzen diren apartamentu turistikoak arautiko ditu, izan apuaren aldaketaren bitartez edo izan ordenantza baten bitartez, eta 2. Lokal komertzialetan apartamentu turistikoak irekitzeko baimenak eten egingo ditu araudi hori lantzen ari den bitartean. Neria da txanda, ez? Bueno, hori da mozioa, irakurreten mozio oso sinplea da, 5 esalditan laburtu daitekena gure iritziz. 1, izango litzateke, Zarautzen lokal komertzialetan dauden apartamentu turistikoak ez daude araututa. 2. litzateke, Zarautzen lokal komertzialetan dauden apartamentu turistikoak asko ari dira ugaltzen gehiegi. Eta Zarautzen lokal komertzialetan dauden apartamentu turistikoen baimenak eten daitezke.
Horregatik, laugarren esaldian, Zarautzen lokal komertzialetan dauden apartamentu turistikoak arautzea proposatzen dugu, eta hori egin bitartean, Zarautzen lokal komertzialetan apartamentu turistikoak baimentzeko baimenak etetea proposatzen dugu. Bi horiek dira proposamenak mozioa irakurtzekoan esan bezala. Eta lehenengo txandan hemen geratuko naiz. Eskerrik asko Itziar. Txanda zabalduko dugu. Inaxio, lehen txandan zure daitza. Misker Xabier, arratsaldeon berriro. Gure taldeak PSek mozionen alde bozkatuko du. Hori argita garbi esaten dugu hasieratik. Turismoak, bere barruan, ostatu mota alternatiboak, kasu honetan apartamentu turistikoak, gure ustez badute tokia Zarautzen. Ekonomia osagarri bada. Behar bezala araututa, herriko bizitzarekin bateragarria izan daitekelako. Hala ere, errealitate bat deu mai gainean gaur. Lokal komertzialak apartamentu turistiko bihurtzen ari dira, eta prozesuari oraingoz inolako araudi espezifikorik gabe egiten ari da. Ezin gara geldik geratu. Arautu egin behar da, eta hortan uste guztiok ados gaudela. Erregulazioari heldu horretik, gure ustez baita ere logikoa da baimen berriak etetea. Badakigu parte hartze prozesu bat hasiko dela orain, baina ez diogu inolako oztoporik ikusten neurri hauekiko. Ez dago kontraesanik, bi bideak gure ustez guztiz bateragarria dira. Parte hartzea, ongi etorria da, noski, guk ere babesten dugu, nola ez? Baina horrek ez du esan nahi, gaur ezer erabaki ezin denik. Are gehiago, gaurko erabakiak parte hartze prozesuari marko juridikoat ezarri dizaioke. Esaten deu, udalbatzak esan dezake, gai hau serioa dela, eta bitartean zentzuz jokatuko deula. Beraz, PSetik uste dugu mozio hau gara izatorrela, neurritxua dela, eta ez duela inor baztertzen inondik ere. Arautzea ez da debekatzea, eta moratoria bat esartzea ere ez da kondena finko bat esartzea. Baizik eta pausa arduratsu bat da, besterik ez. Gaur hori tokatzen da, pausatu, hausnartu eta kriterioarekin erregulatu. Horregatik, alde bozkatuko du. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Inaxio. Garbine, lehen txandan zure daitza. EH Bilduko aurkeztu duen mozio honen zibak populismo gaingustuko duen tonu apokaliptikoa dauka, eta badirudi Zarautzen apartamentu turistikoak inolako araudirik bete beharrik gabe irekitzen direla. Egia da, ez daukagula apartamentu turistikoen figura berariaz gure plan orokorrean araututa, baina ostatu erabilerarekin batera araututa dago eta badu erkidego mailako arau sektorial bat, eta irekitza apartamentuan zorrotz bete arazten da. Gainera, EH Bilduk ederki dakien moduan, hemendik 2 astetara eta ekaina bitarte, besteak beste gai honen inguruan eztabaidatzeko hausnarketa partekatu bat martxan jartzera goaz herritarrekin eta eragile desberdinekin. Eta EH Bilduk ederki asko dakiela diot, hain zuzen ere apirilaren 10ean hilabete honetako herritarren batzordean azaldu nuelako. Behin Amal Urlandu prozesua amaituta, Zarauzko etxebizitzaren egoerari eta etxebizitza eta apartamentu turistikoen eraginari buruzko azterlanean oinarritutako hausnarketa partekatua martxan jartzera goazela. Eta egingo diren 5 saioen datak ere eman nituen batzorde hartan bertan. Bertan esan nuen, hementxe daukat, nik irakurri nuen papera, eta hauxe, esan hori hitzez, udala araudiaren berrikuspenaren inguruan hausnartzea proposatuko dugu. Baita, Zapoan etxebizitza eta apartamentu turistikoak beraria zarautzeko aukeraren inguruan ere. EH Bilduk dio, kaleak merkataritza kale izatetik logela kale izatera pasatzen ari direla, eta ez gaude horrekin ados. Aditzera eman baita, merkataritza desagertzen ari dela apartamentu turistikoen mesedetan, eta hori ez da realitatea. Zoritxarrez, merkataritza txikia ez dago bere momenturik onenean. Ez Zarautzen eta ez inon. Batipat azken hamarkadetako erosketa ohituren aldaketarengatik. Hala ere, esan beharra daukat, merkataritzaren egoera Zarautzen beste udalerri batzuetakoa baino hobea dela. Neurri handi batean daukagun merkataritzaren kalitateari esker. Baina baita, udaletik eskaintzen zaion elkarlanari eta laguntzari esker ere neurri txiki batean bada ere. Eta bide horretan merkatari elkartearekin elkarlanean jarraitzeko asmoa du Zarauzko udalak. Baina esan bezala, azken urteetan erosketak egiteko moduak eta ohiturak aldatu ditu gure gizarteak, eta honek eragin du
Hainbat lokal utzik geratzea Zarauzko kaleetan denbora luzez, urteetan. Eta oro har lokal huts horiek hartu dituzte apartamentu turistikoek. Beraz, apartamentu turistikoak ez dituzte dendak ordezkatu, lokal hutsei erabilera bat eman diete. Eztabaidatu genezake lokal hutsen erabileraren inguruan noski, eta lehen aipatu dudan prozesuan besteak beste horren inguruan hausnartuko dugu. Adibidez, etxebizitza zein lokaletan egin daitezken, momentu honetan gai horren inguruan bi egoera desberdin dauzkagu. Lokal hutsak etxebizitza erabilera aldatzeko ordenantza aplikatzen da, oro har herrian, baino alde zaharrean eta zabalgunean plan berezia dauzkagu eta fitxa horietan eraikin bakoitzaren fitxan zehazten da zer erabilera eman daiteken. Momentu honetan indarrean dagoen lokalak etxebizitza bihurtzeko ordenantzak ez du uzten apartamentu turistikorik egiten, lokal hori etxebizitza bihurtzeko aukeratu diren lokalen zerrendan badago. Baina esan bezala, ordenantza hori ezin da aplikatu alde zaharrean eta zabalgunean, beraz, plan berezi horien inguruan ere hausnartu beharko dugu herritarrekin eta eragileekin. Zioak aipatzen duen turismo kargari dagokionez, joan den urtean egin genuen azterketa horretan jasota daude Zarauzko ostatuen datuak. 2023ko datuak dira, azterketan jasota daudenak, eta gaur bertan barekatu ditut turismo sailaren gaur-gaurkoz datuekin. 2023an 1929 ostatu plaza zeuden Zarautzen, era desberdinetako ostatuak, bi kanpinek kanpoan utzita, bi kanpinek 2300 plaza osatzen dituztelako. Gaur, ia 2 urte beranduago, kanpinak kanpora utzita, 1887 plaza daude, hau da, 32 plaza gutxiago. Noski karga ez dela mugabea, baina Zarautzen ostatu gainkargarik eta hazkunde mugagaberik ez da antzematen, eta adi gaude edozein kasutan. Hala ere, maiatzetik ekainera bitarte izango dugu, honen inguruan hausnartzeko parada, eta aurrerago egingo bada ere, prozesu horretan parte hartzeko deialdia, aprobetxatu nahiko nuke, gaur egiteko deialdi hori Zarauzko herritarrei, maiatzaren 13an izango baita, prozesu horren aurkezpena Santa Claran 6 aurrera. Eta amaitzeko, EH Bilduk Zapoko artikulu batean oinarritzen du bere mozioa eta eskatzen du arautzea zapo aldaketa bidez edo ordenantza bidez. Eta beste behin errepikatuko dizuet, behin eta berriz errepikatu dizuedana, hau da, apartamentu turistikoak mugatu behar bali maitugu ordenantza bidez ezin dela, zapo aldaketa egin beharko litzatekela. Plan orokorraren bidez bakarri mugatu daiteke ez detenik esaten, dakitenak esaten dute, eta jurisprudentziak hala esaten du. Eta gai horiek argi ez dituzuela ikusten dudanez, maiatzaren 13ko saiora etortzeko gonbidapena luzatzen dizuet, bertan saiatuko garelako azaltzen, bai indarrean dugun araudia, eta baita jarduerak arautzeko modua ere. Eskerrik asko Garbine, bigarren txandan, Inaxio, zure daita. Mi esker, arratzaldeon, eskineko aldiz. Bueno, gu hemen ez gaude zer blokeatzeko, mozionek ez du atiak, ez du inongo ateik izten, eta gure ustez arazo bati aurre egiteko abia puntu bat besterik ez da. Moratoria bat ez da ezer dramatikoa, ez da ezer berria, beste herri askotan egin izan da, eta oso neurri arduratsua dela deritzo. Araudia prestatu bitartian, zentzuzkoa da, ezer gehiago ez baimentzia, eta hori da benetako arduraz jokatzia. Moratoria bat ez da mehatxu bat, babes neurri bat besteik ez. Araudia ez da prestatuta gaur egun, eta bitarte horretan, baimen gehiago emateak kalte egin dizaioeke gure merkataritza sariai. Garbinek esan du beste udalerritan baino beto dagoela Zarauzko merkataritza eta komertzioa, baina gure ustez guk ezin dugu konformismo horretan lo hartu. Merkataritza eremuak merkataritza izaten jarraitu behar du. Lokalak utxik egotea arazoa da, guztio dakigu, baina arazo horren konponbide bakarra ezin izan apartamentu turistikoak bihurtzea. Beste irtenbideak ere bilatu behar dira eta merkataritza eta komertzioa sustatu behar dira. Zarauzko kaleek merkataritza behar du. Gure herriak, bere berezitasuna, bere nortasuna hein handi batian, merkataritza txiki horrei esker mantentzen du. Eta guk argi dakau. Merkataritza lokala babestu eta sustatu behar da. Bai, Zarautzeko merkatua edo inguruko denda txikiak ere bai.
PSek eredu orekatua defenditzen du. Turismoa bai, bere neurrian, eta merkataritza bai, baina indartuta. Eta horretarako arau argiak eta udalaren eta udal gobernu honen lidergoa behar du. Horregatik, babestuko dugu mozio. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Inaxio. Bigarren bueltan, Itziar, zure txanda. Bai, hausnarketa partekatuari eman diozu indar handia Garbine, eta badakigu hausnarketa partekatua egitera zoaztela, zein datetan, zenbat zaio eta guzti hori. Genekian mozioa sartu genionean ere, baina hausnarketa prozesu hori egiten ari den bitartean, eta ondoren arautzen den bitartean, denbora aurrera doa. Eta bitartean, gure iritziz, hemenak moztu egin behar dela uste dugu. Zure iritziz, tonu apokaliptikoa eta populismoa daka gure mozioak, gure iritziz ez daula, gure iritziz da errealitatea, eta Inaxiok esan duen bezala, zentzuz, eta tokatzen zaigun gauza bat egitea datuak, eman dituzu zu batzuk, ostatu datuen bilketa bat, eta zenbat plaza dauden, eta gutxitu indiala, apartamentu turistikoak, iaz 79 zeuden eta aurten 89 daude. Hoiek ilo india eta gure mozioa horrekin etorri da, ez plaza turistikoak orokorrian. Horrez gain, 79tik 89ra pasadia azken urte hortan, eta hilabetero gutxi gara bera, ez da beti berdina izaten, baina hilabetero 3-4 kontsulta berri egoten dira udalian, zea desberdinetan, lokal desberdinetan, apartamentu turistikoak irekitzeko aukera aztertzeko. Eta guri iruditzegu, kontuan hartu berdan gauza badala. Eta aurrera segi aurretik azalpentxo bat eman nahi nuke, edo argitu pixka bat, batez ere herritarren aldetik jendearekin hitz egiten dudanean, askotan nahaztu egiten dian kontzeptuak dialako, ze azken boladan oso presente dagoen gai bada etxe bizitza turistikoena, eta haure landu beharko dugun gai bada, suposatzen hausnarketa horrekin ere laster landuko dela, baina etxe bizitza turistikoak eta apartamentu turistikoak bi gauza desberdin dira, gauza bereztia. Etxe bizitza turistikoak, ohiko etxe bizitza bezala erabiltzeko eraikitako etxe bizitzak, erabilera turistiko bat ematia da. Helburua dute bizitzia eta gero erabilera turistiko bat ematea zaio. Eta apartamentu turistikoak erabilera turistikoa dute helburu hasiera batetik. Izan daitezke eraikin osoak apartamentu turistikoz betetakoak edo izan daitezke lokal komertzialetan daudenak. Eta guk ekarri dugun mozio hau da azken horietaz. Zehazki lokal komertzialetan, bajoetan jartzen diren apartamentu turistiko eta ekarri dugu mozioa ez plaza turistikoak orokorrian, ez da etxe bizitza turistikoak. Eta nik uste danak neko ados egon gara dela, nahiz eta enbate duzuek etzaudetela, baina pasaba dela, zarautzen gertatzen ari danakin, nola irekitzen ari dian lokal desberdinetan, eta desde logo nire inguruan, eta jende askokin hitzein da, zarauzarrek hori oso argi izate duten gauza da. Eta horrek, herriko bizigarritasunean eragin zuzena dauka. Zarauztarren eguneroko bizitzan daka eragina. Alde batetik, merkataritzak herritarrei eragin dio, eguneroko bizitan herritarrei ere bai eragiten die, eta turismoan ere eragiten du ez. Merkataritzan, ikuste deulako, lehen izan dugun bezala, mozioan jartzen du bezala, kale batzutan lokalak itxi eta jartze dialako apartamentu turistikoak. Eta horrek elkarrei ez diote laguntzen badakigu merkataritzak, kale girotutan eta hobeto funtzionatze dutela, denda bat, horla bera bakarrikan daunean, baino alde batetik hori. Eudelek beak ere esateu, bere etxe bizitza turistiko buruzko azterketa horretan, apartamentu turistiko asko edo etxe bizitza turistiko asko planta bajetan onartzen balin badia, que tiene afecciones en el comercio local. Horrela esaten du. Herritarrei dagokionez, zer esanik ez, kaleek bizitza galtzen dute, eta ondorio ziurtasunari galtzen dute, eta, herritarren beharrak ere ez dira setzen establezimentu hiekin. Etxe azpilan, apartamentu turistikoa dalen badakau, ez dakau ogitei bat, ez dakau janari erosteko denda bat, ez dakau dentista bat, ez dakau abokatu bat, herritarrei zerbitzua emango dion, zerbitzu bat ez da. Turismoari emate diolako zerbitzua ez. Eta turismoari dagokionez, oindala 2 hilabete turismo plana eztabaidatu genduenean, ere orduan esan gendu guk ere, gure herriko ekonomiaren zutabe garrantzituetako badala, eta bere onurak ekartze ditula, baina bere kalteak ere sortzen ditula,
eragin handia dula herritar guztiengan, bai onerako eta bai txarrerako, eta Zarautz bezalako herri turistiko batean, gure iritziz ezin da ulertu sustatu beharreko jarduera bezala bakarrik, ez? Bere alde onak eta bere alde txarrak kontuan hartu eta turismoa inberdena da gobernatu. Eta gobernatze horretan turismoaren hazkundea kontrolatzea ere sartzen da. Beste gauza askoren artean noski. Eta masifikazioa eta saturazioa arrisku bat dira gure herriarentzat, hala esate dute herritar askok, hala esate dute sektorekok ere. Beraz gure helburua turismoa gero eta gehiago izatea ezin du izan. Horregatik ezin dugu utzi establezamendu turistikoa kontrolik gabe azten, eta hori da gertatzen ari dena apartamentu turistikoakin hemen. Turismo plana eztabaidatu genuenean, karga turistikoari dagokionez, karga turistikoa ahalmena neurtu egin behartzela esan genuen, eta hemen esan duzu zerbait karga turistikoana, ostatu datuen bilketa bat, ez da karga turistikoari buruzko lanketa bat egitea, da bilketa bat egitea, datua jasotzeko, eta hori lehenengo pauso bat izan behar du noski, baina karga turistikoaren ahalmena neurtzea ez da zenbat plaza turistiko dauden neurtzea. Eta hori etzan aintzat hartu, Donostian guantxe hasi berria da lanketa hori egiten, lehengo hilean egintzun publiko Donostiako udal gobernuak enpresa bat uste kontratatu dula hori egiteko, uste dugu hemen lanketa hori egin beharko litzatekela, hori esan genuen turismo plana onartzea ekarri zanean oindala 2 hilabete uste, eta iruditzen zaigu gara hauetan hori kontuan hartu gabeko turismo plan bat, astakari badala, baina onartu zan, horrela dago, eta bere horretan onartu beharra dago dudik ez. Eta guain eskatze duguna da, gure iritziz hazkunde zoro hau geratu egin behar dela, eta hori egiteko arazoik ez da hola. Zuk esan dezu, zapoaren bitartez arautu behar dela, eta behin baina goiotan esan diguzula, badakit, adibidez, eudelek egin duen txostenean hori argi eta garbi esateula, baina hori da orokortasun batean hartutako arau bat, baina gure zapuak nik irakurrieten artikulu horretan beste gauza bat esateu, eta kasu bakoitzean hartu daiteke. Bai, eudelek egin duen azterketa hori da, azterketa orokor bat, eta ez du herri bakoitzeko zapua aztertu eta araudi guztia aztertu, eta gure zapuak esateu ordenantza bitartez, ez naiz hasiko berriro irakurtzen, egin daitekela hori, eta guk uste deu egin daitekela. De hecho, erabakitzia nahikoa dela, ja, moratoria hori egiteko. Eta gaina, esate dugu, zapoan bitartez, esate gendun, zapoaren bitartez, edo ordenantza baten bitartez. Esate duguna da, gure gaur egungo zapuak esate dula ordenantza batez egin daitekela. Baina hala ere, nola espero genuen hori izango zenutela esate dugu, zapuaren aldaketa baten bitartez egingo. Ondo, irutu zaigu, zapuan bitartez egiten bada, zapuan bitartez egitea. Baina erabakitzen balen bat, ja hori egitea guazela, araudi hori aldatzea guazela, baimenak emateari gelditu daiteke. Eta hori bezain simplia da, gure iritziz gelditu inberdia momentu honetan, gertatzen nahi dana. Taberna bat itxitzea eta ja horretan azte gani esate du apartamentu turistiko bat izangoa. Eta askotan asmatu dute dugu. Eskerrik asko Itziar, bigarren txanda bukatzeko, Garbine, zure ditza. Nik uste zarauztarrok badakigula, ze lokaletan iriki dian apartamentu turistikoak eta konstiente gehala gehiengo batian aspaldi itxita zeuden lokaletan iriki diala. Bestalde, ez da nik esaten detena ordenantza bidez ezin dela arautu, nik hori konsultatu dut gure arduradun teknikoakin, hirigintzako arduradun teknikoakin, eta berak adirazi ditala zapoan nola jasota dago, baina zapoan hartu zenetik onera bitarte jurisprudentzia bat egon da, eta behin eta berriz esan dizuedan bezala, ordenantza bidez ezin da mugatu ez etxe bizitza turistikoak, ez apartamentu turistikoak. Hori esan da. Lehenengo txanda nahiko luzatu naiz eta laburrago izaten saiatuko naiz. Ez naiz sartuko bozkatzen diren 2 puntuak baloratzea. Mozio honen gure aurkako posizioa ez dagoelako ez daukalako edukiekin zerrikusik, baizik eta EH Bilduren jokabidearekin. Lehen aipatu dut, apirilaren 10ean egin genuen herritarren batzordean aurkeztu nuela maiatzetik ekainera bitarte egingo dugun prozesua. Prozesuaren helburu nagusia da, udalak hartu beharreko hainbat erabakien inguruan eragile desberdinekin eta herritarrekin hausnarketa partekatzea. Iritzi eta behar desberdinak ezagutzea eta interes desberdinak dituztenek elkarri entzunez oreka bilatzea. Eta espreski adierazi nuen batzordean apartamentu turistikoen erregulazioa izango zela gaietako bat.
Eta EH Bilduk honi eman dion erantzuna da mozio hau aurkeztea. Eta iragarri dugun hausnarketa hori herritarrekin partekatu aurretik erabaki bat hartzera bultzatzea. Hau da, parte hartzeari oztopa jartzea eta herritarren hitza alboratzea aurretik erabaki bat hartuz. Behin baino gehiagotan entzun dizuet, zuen partaidetza eredua eta gurea ez dela berdina, eta erabat ados nago. Guk lehenik entzun egiten dugu. Zuek aldiz erabaki hartu ondoren galdetu. Orain dela hilabete batzuk EH Bilduk prentsagoar bidez perla ugari bota zituen gure partaidetza prozesuen inguruan. Orduan ere, 10 lur landu prozesuaren atarian gaunden, eta ahal zuen neurrian herritarrek desmobilizatu nahian idatzi zuen oharra. Zorionez, herritarrek entzun gorregin eta 10 lur landu parte hartze prozesuan parte hartze handia izan genuen. Gure prozesuak tramite hutsal eta antzuak direla zenioten. Zer dago antzuagoa eta hutsalagoa mozioa baino, ez alda hutsala aurretik erabaki bat hartzera behartu nahi izatea parte hartze prozesu bat hasi baino 2 aste lehenago. Zuek zenioten bezala, garbi dago parte hartze kontzeptuaren inguruan arrakala bat dagoela gure artean. Bai, baina arrakala gure alde. Nabarmen gainera. EAJak ez du inoiz inposaketaren aldeko auturik egin, eta halaxe jarraituko dugu. Herritarrei emango diogu hitza, eta ez dugu onartuko herritarrei hitza lapurtzen dien moziorik. Eta pena handia ematen dit benetan, alderdi sozialista joku hontan sartzea. Pena handia ematen dit. Eta dramatikoa ez da moratoria bat, dramatikoa da parte hartze prozesu bat egin aurretikan erabaki bat hartzea prozesu horri zegokiona. Eta honekin bozkatu egingo dugu 10. puntua. EH Bildu udaltaldeak aurkeztutako proposamenaren aldeko bozkak. 11. Aurkakoak 9. Onartu egiten da. 10 barkatu. 11 onartu egiten da. Eta honekin 11. puntura iristen gera, eskari galderak. Eskari galderarik ez bada, gaurko udalbatza bukatu horretik, eta iaz ere alaxe egin nuen, eta apirileko osoko bilkura hau baliatu nahi dut, San Pelaio jai nagusiak ospatzeko 2 hilabete baino gutxiago falta diranean, aurten Zarauzko bandera eta txupinazoa jaurtitzera gonbidatuko ditugun herritarrak nortzuk izango diren jakinarazi nahi dizudalako. Herriko festa nagusiak naiz auzoetako eta hainbat ekitaldi urte luzez alaitu dizkiguten 2 txistulari omendu nahi ditugu aurten, Jose Ignacio Elias eta Jose Miguel Gaztañares Legazpi. Beraiek izango dira San Pelaio gauerdian udaletxeko balkoi nagusira Zarauzko bandera igotzera gonbidatuko ditugun zarauztarrak. Beraiei adieraziet eta eskerronez onartu dute. Beraz, honekin bukatzen dugu gaurko udalbatza. Eskerrik asko danoi, gabona pasa.